oso garrantzitsua. Oraintxe ari da zelairatzen Eibar, eta denborari galdu gabe, zelaira joko dugu. Hor da Joseba Urkiura gure lankidea, gaur kanpoan geratu diren bi protagonista handiekin. Joseba, aurrera. Alaxe da bai, arratsalde on deizuela Mendizorrotzatik, giro bikaina gaurkoan Gasteizen dagoena, eta hala da bai, gaurkoan ezingo dute jokatu, baina zeresan handia daukate bi jokalari hauek, bai Alabesen, baita Eibarren ere. Ander Alaina eta Jon Urtzelai dira hoiek, biek lesioa tarteko ezingo dute jokatu. Bueno, Ander, gaurkoan, ikusten dugu moduan, ezinezkoa jokatzea bihotzean daukazun Eibarren aurka, ez? Bai, arratsalde on, da, bueno, egia da, pena ematen didala, olako partiduan falta egitea, baina, bueno, zer remedio, olako gauza gertatzen dira, da, oin, errekuperatzea. Zer moduz doa, rekuperazio hori? Bueno, momentu oso motel, astelenan buelta behar naz medikura, da, ber zer esaten dida, baina, bueno, nik espero dut hemendi 10 segunetara ondo gotia, ja. Eta nola ikusten duzu gaurko partidua, zaila benetan, ez? Bai, beti golez, olakoak izango dira, beti dira derbiak zaila, eta gaurkoa gauza bera, ez? Espero dugu derbi intentsitate handikoa, eta espero dugu puntuak hemen gelditzea, ez? Jon Urtzelai ere gurekin da, aurtengo honetan patuak alanaita zelaitik kanpo, egon behar izaten dau, asko sufritzen ari da Eibarrekin gozatzen ere bai. Nola ikusten duzu partidua, Jon? Hombre, dudabari partido zaila izango da, ez? Baina bere garantzia daukaz, eta lehenengo postuan borrokatzeko aukera emango dio jazten da nahi ere, ez? Partido galdu ezkero, baina lehenengo postua oso zaila izango da. Nisto partido borrokatu izango dela, eta gali izan ezkero gure aldea dortzen badago, ere. Bueno, eta pronostiko bat? Ni bita utz ezen dut. Eta zu, Jon? Nik utz eta bi ordu. Hauetxek gure gaurko bi protagonista hasieran behintzat hartutakoek esanikoak, Xabier horrelakotan esan oiden bezala, onenak irabaz dezala eta gozatu dezala ikusleak ikuskizunarekin. Alaxe da bai, arratsaldeon Juan Larrañaga. Bai, arratsaldeon. Bueno, batek bit hauts, besteak nola ez, utxe eta bi normala, ez da? Bakoitza bere etxea gotatzen du, ez? Guk hemen, guk esango dugu zer ikusten dugun, eta espero ezagun ez delen komentatu duguna da. Intensia handiko beraiek komentatu dute baita ere, eta ez da gezurra izango, intensia handiko partidua izango dela, borroka asko ongo dela zelaian, eta partidon bat ikustea, ez? Gero ikusiko du, maitzan olakoa den, da batez ere partiduan onenak irabazi bezala. Pixo handiko bi jokalari, kanpoan geratu direnak, Jon Urtzelairen kasuan aspaldian dago kanpoan, Alaina orain dela gutxi mina hartuta, eta hau ese dira 11koak. Alabesi dagokionez, Montero izango da ATP-an, atzealdean Meskita, Igor Cuesta, Morcillo eta Javi Casas, Euskarriak Ibon Gutierrez eta Asier Salcedo, hiruko lerroan eskubialdean Javi Casares, ezkerrean Oskar Rico, erdian Espartza eta goian aurrelaria Oskar Martínez. Aulkian utzi ditu Miguel Ángel Álvarez Tome gaurko honetan, Montoya, Calderón, Moya, Jito eta Indiano. Eibarri dagokionez hauxe Manis Mandiolak zelairatu duen 11koa. Atean Xabi Irureta, atzealdean Bingen Erdozia, azken orduko aldaketa izan dau, gero kontatuko dugu, erdian atzekaldean Añibarro eta Espin, ezkerrean Kijera, Lombraina eta Albistegi Euskarriak, hiruko lerroan Lanzarote, eskubian Alex García, ezkerrean Altuna, erdian eta goian Lago Junior. Hasi da neurketa Mendizorrotzan, esan bezala 34. jardunaldia, partida oso garrantzitsua, orain dela gutxi ere entzun dugu, gaur irabazten duenak goian Mirandesekin txapeldun izateko leian parte hartzeko aukera izango duela oraindik, Mirandesi presio puntutxo bat sartuko diolako, eta galtzen duenak atzera begiratu beharko du, izan ere azken jardunaldi hauetan indartsu datoz batez ere Logroñes eta Palencia, Real Unión ere hor dago laugarren postuan 55 punturekin, Real Unión eta Logroñes 54 puntu ditu. Palentziak, beraz, asteburu honetan gaur galdu ezkero, gainean egon daitezke atzekoak. Juanan oso garrantzitsua eta gainera, lehen esan dudana, 34. jardunaldia, gero lau geratuko dira bakarrik. Nik uste dut bien egutegia nahiko ona dela, hau pasata gero, eta iruditzen zait hemen galtzen duenak ere, egia zan presio handia izango duela atzetikan playoffeko puestoiek bilatzeko, baina lata guztiz ere partidu bateak geldituko litzake, eta iruditzen zait ikusi da ze egutegi daukan bakoitzak, espero dut biak egoian egotea, ez? Irabazten duenak, lehen komentatu dutena, ez? Irabazten duena lehenengo posto horren borrokan egongo dira, eta lehenengo posto horrek asko ematen du, eta ikusi behar baita ere Mirandan ze pasatzen den arratzaldean, eta ze emaitze ematen den. Baina hemen garbi dagoena da,
iruditzen zait biak ez dutela nahi gatzea ez batak eta ez besteak, ez? Punto batekin konformatuko dira da biak. Ea zer gertatzen den, barrentza da baloia, alboko sakea, giro polita Mendizorrotzan, Bingen erdoziak atera du, jarri du baloia jokua normalean ezkerregalean ikusi dugu, hor, baloian nola eraman duen ikusita, argi geratu da ezkerra dela, izan ere deialdian Gasteizera ekarri du Manis Mandiolak, gero deialditik kanpo utzi du, Armaietan ikusi behar zuen partida, baina azken unean berotze ariketak egiterakoan Raul Gañanik ikusi du ezin zuela jokatu, lesio txiki bat zuen, probatzera etorri da, eta azken orduan Manisek aldaketa hori egin behar izan du, kanpoan zegoen Bingen sartu, deialdian eta Maikakoan sartu, eskubian kokatzeko Kijera eta bera biak ezkerrak direlako. Berarentzako gauzari txarna izango da, postura izango da, ezkerra izan da, baloi bere aldera tortzen denean beti eskubiakin kontrola eta bar, baloi irtera kaskarrago izango du, ez? Baina iruditzen zait berak kumplituko duela. Defensako lana berdina da, bakarri da, baloi daukanean arazo puntua izango duela. Eibarren aldeko kornerra, ezkerraldetik atera du Manis Mandiolaren taldea, buruka da, eta gola Altunak buruz. Jon Altunaren gola partida hasi eta bere ala 3. minutua bete aurretik, huts eta bat aurreratu da Eibar, ez da jokalari handia, ez da oso garaia, baina begira kornerrean ere, buruka da zoragarri horrekin bere taldea aurreratzea lortu du Jon Altunak. Zeraiko azkarrena da. Azkarrena ez ibilterako garean, baina burua bai. Beti leku honak hartzen, beti goiti atosten baloietan, beti ikusten ditu berak, hor ikusten dugu atzetikan ondo sartzen da, baloiari begiratuta beti, atzelariek batek besteko beti hor zonako markaketa bat egoten denean, beti egoten da salantza bat, atzekoa jungo dela bila, aurreko gutxi egiten du pasatzen da, bera baloi bila joten da, atzetik ondo. Gauztia, zoragarri izan da, bere momentuan gainera, errematea oso ona, etzegoelako atetik hain gertu, urruti xamar zegoelako, askotan esaten dugu, zena du, Jon Altunak, eta nola kokatzen den, beti baloi horietara, kasualidadetela nola azaltzen den, baina kornerrean ere, begira, haze buruka da, huts eta bat, Eibarrak aurreratu dira markagailuan, orain hemendik aurrera gizon honen taldeak, Tomeren taldeak nola erantzuten duen, presio guztia Alavesek izango du hemendik aurrera. Eta Xabi, aulkietan txamponaren bi aldeak ikusgai. Manis Mandiola pozarren aurpegia irudikatuaz, gurutzea berriz, Miguel Angel Tomek dauka. Aulkian ez zuten sinisten, nire atzekaldean dauken zaletu askok ere sorpresan harrapatu dituzte, eta animatzen dituztenak, oraintxe bertan, Alavesen zaletuak dira atzekaldean dauden zale sutsuak. Beste guztiak isilik daude. Oraindik gainera jendea etortzen ari da zelaira, pentsa hortik. 3. minutua eta huts eta bat. Belarrondoko haundixamarra armaginek babazorroi emanikoa. Eta hor ikusi dugun jokaldi horretan, hortxe, Lanzaroteren jaurtik eta beste abisutxu bat, Eibarrek ezker bikaina du Lanzarote, jaurtik eta zoragarria. Eta beste sustotxo bat, Gasteiztarrentzat, esan behar, Tomek baja garrantzitsuak dituela, dituru atezaina kanpoan dago, Argentinarra, txartel gorria ikusita, bitxia da. 4 partida jokatu diturok, joanan 2 aldiz kaleratu dute 2 txartel gorri, horrek ere zerbait esan nahi du. Eta ateko sake izango da, bai, ateko sake azkena ikutzen riko izan delako. Dituro baja da, gaur Montero amaikakoan, Ander Alaina lehen ikusi duguna ere baja, Iban Malon ere ez dago, eta Geni ere ez min hartuta. Eixek baja garrantzitsuak Tomeren taldearentzat, alare plantilla maila honetan luzea dauka Alavesek, eta Jito, Indiano, Calderon eta Moya aulkian, beraz, zerbait ere esan nahi du. Askotan titular ikusi ditugunak. Zerbait esan nahi du, baina baita ere gaur garrantzitsua zen Alavesentzako jakinda hor goian baja dituela, eta baita zen Jito aulkian eukiarren, ez dago bere momenturik onenean, lesio batetik ateratzen da baita ere, nik atera baino gehiago, erdi lesionatuta etorri da, atzo zalantza izan zen, eta iruditzen zaite kontu handiakin hartu behar duela, ez? Eta markagailua atzetik ipintze horrek, igual behartuko du entrenatzailea baita ere, movimentu atzok egitea inberriz ditunak, ez? Eta Alavesentzako ez da bate ondo hasi partia, Eibarrentzako alderantziz. Eta guretzako beto. Markagailuan aurre hartzen danean, normalean, bat ematek
partidaren antzukizun hartu behar du, batez ere galtzen nahi denak, eta bueno, bizitasun puntu bat eman behar dio, eta joko irikiago ikusiko dugu. Erantzukizun handia dauka orain Alavesek, lehen ere bazuen, etxean jokatzen zuelako orain gehiago, baina momentuz partida hasiera